Bueno, bai, ikusten genuen egoera zela emakumeek adin batera helduta plaza utzi egiten zutela. Eta hori dela eta iruditu egun aukera polita zela, ba, emakumeak batu, esperientzia konpartitu, zelan sentitzen garen elkarri kontatu eta konturatu gainera danok antzerako sentitzen garela, eta honen helburua izan da babesgune bat eta saretzegune bat sortzea. Horti dator zilekoa taldea, udazkenean sortu zen Larrabetzun, eta izenak esaten dagoen moduan, ba, zile da tirrine edo zilborra, bai norbere zentrue eta bai ba, elkargune hau taldien zentrue izango dana. Ez gentzon bertso eskola izena, jarri apropos, talde honetan batzen direlako Bizkaien bertso munduen dabeizen diskatila asko, batzuk bertzolari izen nahi dabenak, beste batzuk badienak, eta beste batzuk, ba, beste barik, basarean honen parte, beste modu baten izango direnak.